Aspalditik zerbitzu bezala azpi espezialitzatan kudeatuta gaude. Horrek nolabait edo ematen digu aukera teknika eta patologia ezberdinen menderatzea. Era berean, dozentzia eta divulgazioan asko lantzen dugu, bai foro nazional eta internazionaletan, baditugu erresidenteak, kanpotarrak etortzen zaizkigu eta ikasleak ere baditugu gure artean. Eta oso harro gaude era berean ere egiten dugun ikerketetan. Egiten ditugun aktibitate kirurgikoak nagusienak dira ez bakarrikan oftalmologian, baizik eta Osakidetzak mailan egiten diren aktibitate nagusienak, bereziki azkeneko urteetan injekzio intravitreoa goraka dijoan prozedura da. Eta beti, azkeneko urteetan mantendu dugu egiten dugun aktibitatea katarataren zirurgia. Bi hauek Osakidetzako aktibitate nagusienak izanik, oftalmologiako zerbitzuetan kudeatzen dira. Azkeneko urteetan landu dugu, aipatu dugun bezala, azpi espezializateetan lantzeko. Nik esango nuke zerbitzu bezala aktibitate asistentzia oso handia dela, ez bakarrik aipatu ditugun injekzio intravitreoetan edo zirurgia kataratan. Azkeneko urteetan Euskal Erkide Autonomian gehiengoak izan gara egin dugunak prozedura hauetan, baina baita ere erretinako vitrektomietan. Beraz, nolabait edo honek egunerokotasunean erabat kudeatu behar izaten dugu kopuru handia. Baina nolabait edo azkeneko urteetan ere landu dugu eta hori oso harro gaude lortu dugula erretinako distrofia hereditarioen estatu mailan zesur izatea. Horrek diagnostiko genetikoan lan izan behar izan dugu eta honekin batera egin ditugun terapia genikoak eta hortan ere referente izan garen estatuan harro sentitzeko lan bat izan da. Ikerketan hainbat alor lantzen ditugu. Gure datu asistentzialak aztertzen ditugu. Azkeneko urteetan tesi batzuk landu dira honen inguruan, bereziki teleoftalmologiaren bere efizientzia eta bere emaitzen ikerketan. Era berean ere, baditugu beste bi alor, aspalditik lantzen duguna, izan ere begiazaleran hainbat uhin bai sintetiko eta bai biologikoen implantazioan landu dugu. Eta azkenik edukiko genuke hirugarren alor bat, diagnostiko genetikoaren inguruan distrofia hereditarioko linea ezberdinetan. Eta honekin batera ere, hainbat ensaio klinikoetan parte hartzen dugu, bai lente intrakularretan, edo hainbat medikazioetan erreferente gara eta zerbitzu gara eta industriak eskatzen digu ensaio hauetan parte hartzea. Saiatzen gara beste esiekin erlazionatzen. Egia esan baditugu lankideak bestelako esietara joaten dira eta egia esan aberatsgarria izan da azkeneko urteetan nolabait edo bereziki jende gaztea edo hemendikan guretzako erresidenteak izan direnak formakuntza horretan bereganatzen ditugu eta era berean ere nolabaiteko eskualdetako ospitaleak ere aberasten dira ere erlazio honetaz. Baina aipatu dugun bezala egiten dugu ere gure aktibitate divulgatzaileak, bai estatu mailan eta hemendikan aste batzu barru Euskornealen laugarren bilera egingo dugu. Hau nolabait edo gure arteko bilera bat bezala hasi bazan ere, urte honetan lortu dugu Nafarroako profesionalak ekartzea. Eta bertan, bai begiazalerako eta bai kornea inguruako patologia kasu klinikoak eta horri buruzko gaiak jorratuko ditugu. Hurrengo hamarkadako erronka handiak ditugu.
Horietako nagusientarikoa, nolabait edo, poblazioaren zahartzaroarekin erlazionatu dago. Honek suposatuko duna da, bai kopuruaz handitzea poblazioan, eta bereziki patologia ezberdinei emaitzak edo erantzunak ematea. Eta landu behar ditugu fluxu ugari hauek arinak izatea eta erantzunak ematea nolabait edo ditugun patologia guzti hauei. Era berean ere, garrantzitsua da azkeneko teknologia eta nolabait edo teknika kirurgiketan adituak izatea, menderatu behar ditugu teknika ezberdinak gaixoari emateko ahalik eta osasun erantzun hoberena, baina bereziki teknika guzti hauen onurak izaten dira teknika ez inbasiboak eta konplikazio gutxiago ematen duten emaitzak lortzea. Hirugarren arloa eta benetan ere garrantzitsua eta horta lantzen ari garena da errelebo generazionala landu behar dugu. Badakigu, erretiroan mediku kopuru eta garrantzitsua izan den kopurua dugu hain erretiroan, baina prest egon behar dugu errelebo generazio hori prestatzeko eta hortan daramagu denbora. Eta aurreko zatierekin bat ere, talentoa atxikitu behar dugu, erakargarriak izan behar dugu, jende gaztea mantentzen, eta baita ere, esperientzia duenak jarrai dezala gure sisteman sinesten eta gure sisteman lantzen. Era berean ere, garrantzitsua da, teknologiak eskaintzen dituen abantaiak lortzea, honek inbertsioak eskatzen ditu, baina baita ere, nolabait edo, bestelako aukera, adimen artifizialak lortuko dituen onurak hori ere bereganatzeko. Donostiako osiak ere, besiak ere, baditu beste hainbat erronka eta horien artean onkologian erreferente izango gara. Eta oftalmologiarentzako ere landu nahiko genuke alorra, hau da, onkologia okularra, horren arte kanpora bidaltzen genituen ere, aukera, protonterapia izateko gure aukera hori izanik behintzat, interesgarria hori lantzea eta hori etxean geratzea. Azkenik erronka asko eta denak hildo berdinetik lortzeko gure gaixoei ahalik eta asistentzia hoberena eta egokiena ematea.